Bueno, hau bestago jorrestatu holan, proiektu bat azaltu. Zuerra, azaltu eta punto. Bale, pero horretan ez dugula, horan dike. Galgo kaputxu da, bueno, gure esperientziz, egin bat, ba, esan. Bona, berat esan da, gure eskolan pio bat, urtetan dara, praktika, proiektuena, zinen eus, azpi urte dara, areatzen eurekaz, eta egin zera pilo bat ikusi dudala, modu gane bat lan egiten. Ba, ez teko lasen ikusi beste modu batzuekaz, eta modu honetan, une epe bai, biagun epe bai pilo bat ikusten dugu, momentu txarra repasatezela, bat ez behazikera, zehazikera galdut esan guztiz galdute, eta ez dakizun nundi tiretu, humien interesan bai, gaia zere, eta, bueno, ba, praktikigaz itxik-itxike, bueno, hartzen edo dino, bueno, prozesu luzia usteot, eta ikesten da, ostalo. Eta hori, nik zazpi sortxe dute daratez, eta areatzen, zumez. Ia, gehiago. Bai, azki, eskola horretan azki behitzenean, bakarrik hizkuntzan, ginen, testu liburu barik. Matematikan eta testu liburuak egoten zidan. Eta gu, ba, biedu gintzen erako ja, formakuntzan egon ziren, bai, aldatzeko, konstruktivismo ikuspuntutik, eta eta egia esan, oso komodo sentitzen ginela, baina testu liburu, hori testu mota diferentea batzen, eta bon, izkuntzan eta ingurunen eta gustura. Baina ezin kendu matematikako liburuak, ezin kendu. Da urteak ikostariak gune, kentzea eta proiektu ja, proiektu kasastea. Eta bueno, ba, urte baten, egon gala, ama, piko urte. Bai, bai. Bi edo, ama bi. Ja, edo bat ikendun, fuera, kentzea dana, beti gora proiektuka, lehen eskuntzan bebai. Eta proiektuak ez kanpotik etorritakoak, liburuetatik hartutakoak, edo ez guk sortutakoak, umeekin batera. Eurek azkenean dira, bideratzen dozkunak eta gula montzera. Bueno, bero sartuko gara horretan, ez? Gure eskolan zikloka funtzionatzen dugu, eta naiz eta eukin kopuru gelak banatzeko guk naztu egiten dugu eta zikloka funtzionatzen dugu. Horten guk lautago, lehenengo eta digarren bai, bi eta hiru akurbet naiz eta batu egiten hasieran akurbete aparte funtzionatzen dugu bat ez behar guzu hasieran gero ja. Bai, nionzen dagoela akurtzumeteko bitxapena eta respetetan nabi urteko eta hori, baina bueno, gero naztute dauz. Eskartzen dira eta guzu. Eta hiru urtekoak igual, bai, tiretuten dugu proiektu hona eta bi urtekoak gubidatzen dugu, ba, eiten gauzena segi duteko. Baina, momentu guztien batera. Eta asko ikesten da hori, umeak bat abesteagatik. Eta askotan esaten duzu, bai, bai, bosturteko umeak eta laurteko bat gaztetzuen. Bai, baina, bai bosturtekoek, laurteko hori asakute. Eta askotan laurtekoek, ulertuteko, osea, bizan arteko karra elikatu egiten dira. Bai. Oso oso aberatza da. Guk, bueno, egin da laurteri egin gendun hori, eta alde bi, kara, lau eta bosturtekoak, naztuta, lau bos, baina, zer egiten dugu, ez dugu fusionatzen aparte. Irakasle bio bat elkartu egiten dara eta batera egiten dugu lan danera. Elkartzen dugu taldeak eta holan. Eta nerako batera, guk urte horretan bitu zen batu berri gendu zen, 28 uste dozi dela. Eta bat egin dozku. Hor da, bitxo bat zentzako beldurre da, igual beste irakasle batekaz dela negoti, ba, azkenin horberan beldurtzu da, bai, ez dakizu, igual ez ezu, jo, ni ez dakit daibanaz eta pertsona bateko toro bat juzbetan, baina ez da hori, oza, asko zabelatzago da, eta nik ez duten ikusten, berak ikusten dago, eta nik super urduri dagoen, eta esaten txatik nahi, ama, nuti segidu digu, ba, asko lagunduten da beste pertsona batek itxi hor. Eta berai, gumei, laguntza zuzena, oza, laguntzeko be, errezago egiten dago. Bat, igual, talde handian edo, eta bestea bat, talde txikiagoan edo, bueno, behar izanen arabera, antolatzen gara. Gure eskola, dirtzen da beste bi eskola zeregio eta lanko diagagaz, eta danok linea batetik guaz, metodologia bardinetik guazen ez, guk aurkulari bat daukagu, iru eskolen artean, eta
eta biltzen gara, egun bakoitzean ziklo bat, astelenetan, joaten da, Zeberioko eskola biltzen gara, bigarren ziklokoak, matrizen eta lehenengokoak, guaztenetan, bilde irurtekoak egunetan, lau bost urtekoak, eta barikuetan, lehatzi irukoak. Eta duen, guk, gure ziklokoakaz, bai Zeberiokoakaz, eta bai errakudakoakaz, ba, gure duda, gure kezka, gure lanak eroaten dugu, gure proposamena, gure... Han, prestatzen dugu gure lana. Gure, ba, planifikatzen dugu gure lana. Eta zarantza, eta adibidez proiektu baten gauzen nien, segu zarritzen igual hasi gara, adibidez proiektu hau urtarrikin hasi genduen, eta kain erartuzkin unakaba. Bai, jakileta, tartean, bai, gureko txikiak egin, eh? Eta jakimen duen bukatuko gendun, baina gero bidien zabatu ziren pilo bat dire, eta azkenin horrek emoten da... Guk ez daukagu, plan, ez dakik uste behingo dugun hasi eratik. Ze pasako da, nore dugu gara badakigu, bai. Baina ze pasako da, bidea? Atea, atzera, aurrera joaten gana... Eta ziklo bidea horretan askotan, ba, gure dudak edo nundi segidu edo, jo, elguztetan eta hemen, amezera gehiagoa dala eren eta altarrari laguntzen gara. Eta eskotan ez eta planifikatu batzal horretan, bagoaz gelara, eta dormia, buelta emoten dozkuetan, eta duen bagu, ba, laguntzera. Guk aldatu behar dugu, guk ez dakigu, batzutan nondik urten modi, baina badakigu beti urtetzen dira, ze febe handia dokalu horrengan. Ze eure dakie guk petzitzen duguna baina eskolde gehiago, eta guk eure kasik baina ez nintzenean, anekdota moduen, ez hostien horre kalkulari dugu nahi guztua. A ber, entzun, baina entzun umiek. Ez tozu ez entzuten, zarritzen, horitzupean hau zuku badakigu zer bidan eta hori egiten. Baina entzun ia ez egitea ekin. Jo, nire hori izan, entzako hori izan, entzun. Entzuten du, baina ez dut hartzen ez errola proiektu bat egiteko. Hori, ikesi dira entzuten. Eta bera pazientzir, eta askotan guk denbori emugatuten gut, ez dugu ez ezke, ja, zira gara lan bat egiten. Ez. Zartzen ditzen dut bidea eta beti da oso ze umien interesetatik urtetan. Eta umen guztiak hartzatu. Habe, guk ez dugu beti zartatzen gu, abertan hona guetzak gure dugu zentzun. Igual gaur ez dugu entzun gu zurea, baina gero bai, gure dugu entzun. Guretzatuten dugu danak euren ideiak ematera bai idatziz eta bai jagoz. Gure dugu jakin non dagoen bakoitza, gure dugu jakin zara ematen dagoen bakoitza. Gela bizio, gela bizio. Eta alkar errespetau eta... Hori asko zeintzen dugu. Hizkuntza asko zeintzen dugu, azalde marzela limon hori ulergarriak izan daitezen, danari emon aukera berba egiteko, eta ez hori bakarrik, ezke danakin bakarri berba. Bakoitzak aldauen moduan, lagundu horretan. Eta proiektuen ikusten da oso argi hori danak hartu guzela puntu. Azteko betu, bai, proiektu gazaziko gara, betu proiektu, abeateko ibilbide bi edo esateko lideari ez da. Modu asko dauz proiektu ekazteko. Guk adibidez urte honetan erabili gendun, eta sortxiko kopuru, une kopuru edeko gunarren, gero inglesera musikan nahi edeko une kopuru handizte da. Orduen, erribitu egiten dire. Garo, A eta B, ba, A eta B nortzu dire akoa, bekoa, euren azteko. Inglesera ez dakit nortzu. Eta orduen, euren txako, behin euren ikurotu diaken, jo, behar izenek intematzen guari eta izena beri, ba, errezago dara, ba, tolan ikasi ginen. Urte horretan nolan izan zen, beste modu asko dauz, beste batzutan, udako kutza batzutekiaz, bakoitza bere kutza, ondetan da udako korra, eta hortik guaz, interesak eta zer da gara. Ba, irudiak garantzak, importantia da nahi guztetik. Ideiak atarat, gauzak eta... Baina urte honetan ba izan zen, ba, holan, izena ipintetik, eta izena izan zen, birata, eta telebistako pertsunai. Hori be, prozesu bat izan zen, beste proiektu bat, baina eskara horretan sartu. Baiz, gure oso gero galdetu, baina oso luzea gabe baiz, hori aukerak eta egiteko be, krisek egin bat. Eta batzuak hartzeako beste prozesu batea izan zen. Orduan, piratan barruen, klaro, piratan barruen, hau ikusiko zuen bebai, barku bet, bai, bea barku bat, euren gure izan behar barku bet, baina horretaz aparte beste gauza asko gonsiren. Galdera batzuk egon ziren, euren betakin mila. Hainbat, gogo eta gauza zakitzeko, hainbat galdera, lan asko egiten dugu familiekaz. Umean dugak, umean galderak, bai eskolan, nagusiekaz, ba igual betizto gara egiten familia, ba igual zaretzen basaten dugu, no jakiteki hau, eta jo, bebe, zuzendari, hau, bueno, zuzendari gana pasa.
edo nagusi, eta, bueno, ba, nagusi egon bidatuko dugu. Edo, ogar bat idatzi eta kurasoari eskatu laguntza. Asko erabiltzen dugu, pilo bat. Eta, kasu honetan, galdera batzu, etxera iran ziren, orduen. Hori izan beste lan bat, zenbatean apestatu bat, ziren, eta gero ja, ogar etxera, eta nik informazio hori du gendun, joan ginen erantzuten galdera horre, eta aliberian, gero hame bai, irakurten informazio horren inguruan, osotute zen hor nahi irudi, ekaz, bueno, bueno, guk, dana, dana, bueno, eski esko dara baso zira nada hor nahi irudiek. Ez da politxe hor, nana papela ikustien, ez, baina? Gure testu liburua dira hori. Hori da, eta asko lagunduten da, ozik, irbide bat hau. Eta sarritzen, urtarriketik ekainera zuzenien proiektu berdinegaz, martxuen, edo, otzaien behar dozu parada baten, eta esan entzun, baina hona galderara nundik heldu gara, ze pasera. Eta aurrera joan gara, orduan, barriro gueltetan gara moraletara, eta egiten dugu repasen. Eta horretan, aurrera tatzen askotan egiten da, kokatzeko umeak eure bebai, jakiteko non gauzen, zer nora guazen, zer nahi dugunein, horregaitik oso lagun gardiak egiten jakuz, hor mailu diek. Eta, bueno, hori izan dugune, aurten zan, ibilbide bat izan zan, irati buruz, hainbat informazio gure izemana, hainbat galtere egon zirena, plastika polanak egitea izan zan bebai, katalosak eta egitea, eta hori izan zan, bide bat. Gelak apaitzea, ipintea izena, baku bat, palperezko baku bat egitea eta euren arrazkik ipintean, gero, denboraren barra be, eske, hau zuru zaitzen zen. Landu gendu, ze euren galdera izan zen, euren gurasoak, izan azile piratak, ez? Ia pirata zen bat urte eukin alda horien, a ber. Eta ordo ni euren gurasoak izan azile piratak. Hume batek, izan ezan eta nire, haite igual pirate izan, bueno, ez daki, a ber, ba. Ordo nukuteak ekarri ze hori ezen, eta hori, bueno, matematika, ezke pio bat da. Eta gau gure guztien bat esan da. Eta hori landu, landu gendu musikakoak, ze bibaldi gazetan bizien, ez daki zen, eta orduen, gure aman eta aiten adinean eskatu dutxuko esan numerak gupe karteko, handen gora magan dindeko, eta gure sorpresa izin zen, Vivaldin ondoan ipini hori zan, Vivaldin zan, nikera eskaireu da pikuko kontazua eta gure akan. Eta gure bat, ba, oso barre, oso ondo zan. Eta hori da, ba, hori bideak gauza pilo batean, baina, hori zan gauza da. Eta beste gauza zan, asaldute guazena, euro gure izen dela barku batean, barku pirata bat. Barku pirata bat, eta orduen hasi ginen, hortik. Eta gora, gora, ikusten dozu, eh? Bai, bai, bai. Hemen, balelego, lelego, beti egiten dugune da. Barku enduan dugu, horret ikusteko. Hemen dauz, umera guztien emaitzan. Ume bako itzaren. Bueno, bat gauzea, leheneko barku beteiteko, baina zelako barku nahi dugu. Orduen beti, eskatzen dut zugu bakoitzari eiteko irudi behar, beratakin marrazkiek, beragure garen barku eriko. Anistazuna. Danan, hori da, hamen danan ideiak kontutan hartuko dire. Bakoitzak eukiko da bere marrazkiek, eta bakoitzak azalduko dau beste guztizeri, gero jaten gara nagusien gelara, eta bakoitzak banan horretako eren bora. Arbe digitalean duaten dira eta azaltzen dabe. Azaltzen dabe bakoitzak bere marrazkiek. Eta hortik ataten dugu, bakoitzak bere marrazkiek duzen ezagarrizek. Batek esan dago bat, euki behar dagoela aldura. Ez da dira burura. Esan dago, eskilerak. Habe, guk beti jasotzen dugu dana. Gelan pasatzen da guztia, eta gero egiten dugu txosten txobat, eratziz, eta bueno. Horrez dago, baina guk hemen dagoak usumea, azaltzen, daukagu, beti, hemendik ataratzen den guztiaren eskema bat egiten dugu gurekaz. Hemen atara da, zuretik, danen, hor bakoitza ikusten du berea, bere produzin, bera engantin zer duten dagoen. Eta garrantzi emoten dut. Oso importantea da. Bera ideiari garrantzi emoten dut zego, ze hortik ero gure barku osatuko da. Eurek esan dago gauza, gure barku enagatu bat dene. Hortuen nio gora gitzik, oso duten. Argazkiek,
guk argazki egiteko gu, ezea, gure tresna argazki, makina da, ze hor guk, gure laguntan duzku, hor, azalpenak emoteko, ikustu, abituk zer ingendune, guretzako bela gugarria dira, Ze hor, transmetan dugu momentu guztiak. Eta salitzen eurek atatzen dabe, salgazki, ez egual gugabe zintan metrikoaz, eta erantzia gara horti nire mendik, eta nuketako da argazki gata, gure da benak, eta argazki gata dut. Ze, momentu guztiek ero, gustaten jaku, muraletan argazkien bidez eurek errezauzei dituteko, ze, onio jakuketa, ez da, orduen, argazkiek oso garantzutetik mural horretan. Orduen, engendun, ataken duzen ezaguarrizek, eta ezaguarrizek ataken duzeri, klaro, baina parkuek lauetan, hor urtean zan euren, azalpenetan. Ez, euren, barku eteko, ez ez dakik esaten, gorputze eguteko, hor gu laguntzen dut zegoen, volumena, ez da, volumena deko. Itzak ipinten dut zegoen, ba, eurek esan dako, hori, claro. Matematiko. Osea, guruzu esan, volumena guruzu esan, barruen, zoz esartu guruzuela, ez da? Edo, zer guruzu esartu da batzen? Hasieran esaten denen, piratak sartzeko modukoa. Ba, izan bera, hor baten sartzeko modukoa zelako esan berda. Ba, barrutik, barruti huekoa izen bardala, eta hor behar bakoitzak lehenko zegoen berea, bere produzinoa. Eta azaldu zegoen bere produzinoa zer zegoen. Bakoitzak azaldu bestea izan egin zegoen. Hor sortu ziren pilo bat arazo. Eta bakoitzak azaldu zegoen, bera nama batik esaten zegoen. Ez que niri pega egiten diat, karo lau egiten zegoen, eta ezin dut. Eta beste batik esaten zegoen, jo, nik ezke ez dakiz lan egipini mazta nagusi ez juz egiten da. Bueno, ba hor behar bakoitzak hori oso garrantzen zuen da. Haino batean eta hon dut agertzen, eta zelan egin aldo borreza guiteko. Bueno, bai, batek zara, batxumak egin da, ez dakiz, bakoitzak azaltzen zelan egin azan. Gero binak aparo ziren, bai, gero besteko, binak ez zuen barriro produzio barri. Eta gure laguntzagaz, da gari zaiatu giten laguntzen, ba, geratu dizen pozik, volumena lortu dagoela, eta badagoela, ja, ulertu terzegin, ja, zer zan volumen batek itzioen. Eta orduen hor dau, euren hor de bai dauz, euren produzioak da ganak. Pasan, bueno, pero hasi ginen, barkua, gure barkua zelako izango zen, ja pentsetan, ez? Orduen, ja, hasi ziren, taldeka, guk, talde lan asko erabiltzen dugu, oso gatza da. Oso gatza da, akordioetara etzea, nik nahi dut, eta zuke ez doztezu esango zein bine behar daren, baina akordioetara heldu behar dira. Hemen paseian gune, eman dutzen guetaleka horri bet eta horri lako bat. Roturkiak egosien dugu zuk, bai? Bosnatak. Eta, klar, eurek ez hori lulertu den horri, eta nakatzetan zepes horri bat altzen. Bakoitza behar gau, beran horri. Ez baina, taleka aukeratu behar duzu, a ber. Eta joko esagie, idazten, bai, txandaka. Ba, gure laguntza gaz, eta lorentzako akorde batera lutsako da azkekin gatsa, da lorentzako. Akorde bat dira ertzie, bueno, bai, abe, basuko menzidu izu bera, eta berak ia zer dinon ez etza baino, eta ia zer gaitzik dinon ez etza. Eta, jura hor gure, bai, prinsutale talde bako itzakaz, eta kosteta, baina, bueno, lortu ze hori ero. Lautalde izan ziren, uste dut, ez da, lautalde? Eta, bosnaka edo, ez dira, zei, zei, zai. Ez ditugu, hori da, batxutan segun. Normalean, batxuta izaten dire. Talde homogeneoak, antzietan, heterogeneo. Segun, asmoa. Kasu honetan, heterogeneo izan zen. Eta zarretzen dure lidea berabiltzen dugu. Ez da, egun ez lan azkizek, ez dugu, zelan azkizek. Eta dekiez, entzuten badozu ez dekoiz, idea, gero konten botzuko idea bat egin izan zena. Eta, bueno, geratu ginen abetute, eta gondoskun lan bat, izan abezkutatean, agero konten putzua egunan. Euren ideak bintzuten dugu, dure esaten dugu, baina dugu, segur gero dut botazinona, harik eta egitzen dugu. Guk ez dugu egitzen. Deko gukerak modu desberdinek eurek batak botata, eta igual urtean zartu egitzen. Eta urte, abek urte horretan egitzen. Bai. Urtero gauza diferent ezberdinek. Eta urte horretan egitzen du mazkarrenda bat, eta zelan erabaki, ba, bueno, euretako bat zan, gero erabiltiko dugun ikusiko zuena zan, gelako bakoitzaren izena, bi gelatan eskuta ulargen duen. Kosteiakun ulertutea. Orduen, lehenko topaten zeuenak bere izena, ez beste batena, bere izena, berak aukeratzen zeuen, bere gelaren izena. Edo, holako bat zara. Bai, bai. Zta, hola? Eta beste batena topeitan da zeuen, itzi behitzen da zeuen, eta jarretxe topetan, orduen egon ginen, ba, imagina, ba, ikaldu gendun ordu bete, eskutaketan jolazten. Baina, honen... Baina, nola?
danak, azkenean danak errespetetan da hori, eta euren iritsi zen, emoz hori esen, eta idea bat ez esan, eta onartu eben. Emaitza bat onartu eben. Batek, topaz egun bere izan lehenengo, eta berak esan zuen ba nire talea. Zegotazioan, batzutan, ez dire danak gustokoak esaten eta bakian. Orduen kontu handia guk pentsatzen egiten dugu. Eta azkenean, ja, esaten dugu nina, madona, dona, bueno, bai, baina igual ez zaiatuko gara konbintzitzen lehenengo. Jo, hemen ikusten dugu zeik ez da dela nahi. Eta zergaitik edo zuen nahi, zergaitik nahi dozu ere. Zergaitik horrek asko lantzen dugu duk. Konbentzitzea edo no, beste gara baki batzuk. Tara hiltzen gara. Baina, zeritzen gara botazioak ez egiten, eh? Bueno, gaur dauzkaldeka erabakiak hartzen. Gero azalduko da bire. Abaz, un luzera zabalera eta kukipitzen dutze guzizenak, eh? Zaten, bale, bai, eurek eusan duten hori eta guk hitz egiten duen dugu. Hor dagoz, pentsetan ze forma, ze neurri, zara, kurbeten... Bai, erabakitzen zelako gure da hori, eurek. A ber, barkoaren oinarria. Gabiz hori, branka edo. Branka, bai, branka bas. Ez doz, gaitasunek egon ziren, bueno, batzuk reglartze zebien. Beste batzuk zinta metrikoa. Beste batzuk ez zebez. Kauz, ez dakigu, ze barku motan, ze eskoa nahi duten, kartuizkoa edo, ez dakigu, orduin taldeetan erabakitzen dali ba. Kartuizkoa egin aldugu edo, ez dakit, edo paperezkoa edo. Edo zema pertsona sartuko dire, hori da dauz erabakiten. Eta, pasau gader, eta ikusten da, hor dauz erabaki batzuk, bitu hor dago adibidez melengoan, Berkinten da, zazpi pertsonentzat, lauki zuzena izan behar dana, hau lehenengoa, maiaren neurrikoa, eta maiaren neurtu behar da. Eta erregaz ezin da, zinta metrikoa, oza, ezin da erregaz. Eta gero luzera eta zabalera. Guk eurekaz, euren taldeaz, dipasetak ere eta taskrizinok egiten dugu. Eta eurekaz saltzen dozku, eh? Gero eskumatuak adibidez esan zegoen hori egurrezkoa, lau pertsonentzat. Eta berak, idatzi zegoen erregela zerotik, polizoa bukatu arte. Eta ia ez dekien, ja. Baina gero esan zegoen, baina ez dakit gehiago, ez dakit. Eurek ez dekien, ja. Zerakin zegoen aurri zen edo zela. Eurekia baekien, baina... Eta zenbakiak ere. No, claro, ez que hor, aukera moten dut egun. Gero besteak adibidez, egurrezkoa, egurrezkoa, zei pertsonentzat. Lerroñas, hori, jaten ziren, eta esan zeurien, hori, ba, zei pertsona, eta dipendiz hori zei, eta neurtu zeurien, como zutudieron, unos, bat irurogei, jazta. Gero, azkena gari deskartu izkoa, pampiñak sartzeko, neure jakiteko, iman erregel hartua, eta esan hasi zerotipez, azken esan bortetik irurogei, eta gara, jazta. Berak, kalkulatzen neurien, hola neauko, kalkukiten dugune, zer egiten dugu gero, talean dira joan. Eta talde batuitzak, azaltzen dugu berak egindakoa, azaltpenak ezer berdirarriak, uler garriak, batzadazko azaltpenak, eh? Eta guen hor, gero, taldeetako emaitzak bogatu egin behar dugu. Ikusten da, urren moan diapositiko ez da, behitu hori ikusten da. Talde bakoitzak bere azalpenak emoten dauz, eta bere argumentua ba segaitzik eta zelan ekin dago. Eta gu dana ikusten duzu mural batek dana apuntetan dugu. Dana idazten dugu jakiteko zeintzu dien erabakiek, euren taldeko erabakiek, eta erabaki orokorra azkenean zein izango da. Oso garrantzitu ezketan apuntatzen dugu, zaretzen esaten duzku jokiten dugu arbera argumentat, arbera ikusi bestara egitea. Dana papelakaz. Baina, zena papel, ez da zena idatzen dugu, zena papel, zena idatzen dugu. Eta gero ja, gu hori izaten dozkuenean, azkoetan, bai, antolatuko dugu, zelan, eurek arratera. Hau zena esan. Eta murala, ez da guk aparte egiten eguerdien, ez, saiatzen dara eurekaz. Eurekaz egiten, segukin de eurek ez dobi eurertuten. Osa, azkenin euren prozesu eda, eure eta bize euren lana da, orduan saiatuten gara mural horrepe eurekaz egiten. A ber, hasi ginen, amen, eta gero zein dugu. Marrazkia, eta bueno, orduan ipetik aguzun marrazkia, bale. Eta gero, azaiatuen dugu. Eta horregaz batera gu, ja irakasile, oke, egiten dugu bidilbide bat, baina ja eskema gu. Hori da, betzako gehiago. Eta eurek, dugu guan presente, bidilbide hori,
jakiteko non gauzen... Non hasi garen, noragoa zen, eta bidea, ba, goi esen... Eta gori, gehitute gauzak. Bai, hori da eskema. Eta, bueno, hori de... Badoaz. Ikusten badori, ba, unen baten. Ez du beti esatuten dutzeko, gutxako oso garantzitzu dela, guk idazten dugule eta dan apuntaten dugule, zelagututen dutzkule, bestela astu itzin dugule. Eta polite da, zaskoketxeak, gura sopatzuk esan dutzkule, nor da postitek erabete, ez da? Nor da postitek erabete duzen anina, ez dira apuntetan dugu, ai ama, aztu ingo dazte, eta gaztien aurrean, guk arrepuaratzen dugu, hemen dipazeta jartun guztia, euren. Eta gura sopatzuk esan dutzkule, etxean postitek erosik esan dutzkule, eta apuntetan dugu, gauza erikentzen dugu, importante, importante, zer bestela astu itzen dugu. Eta hor dungo hori, eta beti zentzagun murala, da apuntako dugu zuek esaten duzuena, zen ez dira ez duingo, jarko zuen, no? Zuzari gau eta sortzi, eta gu bi. Hor duen apuntatu ma goztazko azkuten, hor duen gara depo apunteta. Ideia guztiekaz, guk beti aurrean egiten dugu zeuden lanak, eta gero ja, zer urten dauen. Hemendik urten dauen, burrezkoa izan behar dauela, bueno, ba, erabaki guztiak, ez? Neurtzeko erape bai, eusai dugu, zai, ba, neurtzeko erape, zuk zer abide dozu, eta batek zan dut. Gu, guretan dien maie, ah, betu maie erabide dozu, eta zuek, beste batzu baldosa, baldosa que bezien marketa. Eta zuek, eta apagoin bine gara hona bidea dan, eta, ah, bueno, pertsona. Eta froga horretan, ah, zule joan gara, ez diren kalitzen. Ez bat erkazta, duen dia gero ja, beste gara zinbertatu, bara, zan, zan. Horregatik, kasiera naiz eta prentza, ojo, ba, neure gertu, ez da gala hon gelditzen. Aba, azkala, kabita, zelan egin godo, eta gero ja, azten gara pentsatzen, zelan egin. Beitu, hor hamen sortu zen arazo bat, ez da, izan zen, zema pertsona izan zen, bai, zema pertsona sartuko ziren, egon zen, apuntek, empateta, lau eta, lau eta zeien artean. Eta lehenet komentau dugune, bat zela. Eta pampiñena deskarkatuta, ze pampiñena izazteko. Eta pampiñak, pertsosatzeko. Hora gozien, konbentzi duz. Bi egon ziren, esaten zorienak, gero gure dela pampiñak izazteko. Eta beste guztien, ez gu zartzeko, handi izan behar dela. Jaime, horrek pertsona bizek zer, horrek konbentzi den behar dugu. Eta bueno, bazaiatu ziren horren erara, eta esaten ziren. Adar bai, azki, gu zart, azken egin zartzen bagara, pampiñen, bai. Zartu gure bat zuen pampiñen, bai. Obeto da guntzako, ze pampiñen bakarra sartuko badire guzkara sartuko. Baina, guzartzen bagara, euren pe bat. Eta, bueno, bako mesin duzu beste bizen, eta azkena izan zen, dan guntzako. Eta arazo izan zen hori, lau edo zei. Eta, horrengo moduen deko zuez ideia, lehen esan dut zuguna, bazela berabaki, lau edo zei pertsonaz, ez gauza doz, eta ezkinen adostuten, oza, ebili ginen berra eta berra, bueno, ba, guazen eraren batera binten. Eta hor besta handien, pasa bat mesedez? Ideiak erabakiak hartzeko, badibidez, paperan idatzi. Bakoitza bera nahi duena esan, esku altzatu. Papeletan izenak idatzi eskutatu. Topau bi, hori adibidez da, izenak erabakiteko erabiltzen zuri. Bi izenak aurkitzen ditugunean, berriro eskutatu eta topatzen duenak bere taldeak izen hori hartu modu. Guztien izenak eskola baduan eskutatu. Hori izan, gelen izenetarako. Bai. Bai, erabili genuen hau, eta zen genuen, ez dakit guztu eta maske dola? Ez ez dago, ba hori ez hori, en genuen, izen guztia barri eskuta, hasi ziren topeta, gara edo gotu pasaguna, orduen zer bera baki behar dut, topa da, bera izan hori zer, eta berak esan zegoen. Hau, anik ere bakiko dut, laukoa edo zeikoa. Ha, bale, eta laukoa edo zeikoa izango da gure barko, eta berak ere baki zegoen, laukoa, eta beste guztiak adoz. Ze horrek ideiak eurenak izan ziren, orduen? Eta normalen ez dago tene agazorik, onartu egiten da bize, euren prozesua izan da. Euren joan dira konbentzi duten, ba, ba, indika aziren, ez dut okin ideia hori, baina guztoira eta zuk izan dozuna. Da, bueno, ba, guztora. Bai, eta hori, ideiak, omen dago bat, baina ideia pilo bat eus, eta, bueno, ez gen, zuten mazu zelak ideiatek izan, eta horrek erabili izan dugu urtean zehar. Ba, beste erabaki beste proiektu bat egaz, edo beste zozertarako inauterietako zozen erabaki bat badan, hau nire bagoa zen zuen erabat erabiltzen zen, ez dugu erabili, hau ez dugu erabili, bagoa nire bagoa zen hau erabiltzen. Eta saiatzen gara aldatuta. Eta orduen, bueno, bai aiak izan, zen bat zartxean. Eta, bueno, neurien aia... Gero, behin ja, jakin gendu ni, zema pertsona sartzeko, gu sartzeko garen, dala, ze gehiago. Eta ba, horrengo pausua, eurek esan ze horien azte, arrendan hasik erakoan, lehioak eukin behar dauzela. Jaro, zerako lehioak. Barriro, taldeka banan duzire, talde lana, erabaki behar dauzela. Zer nire, bueno, gero eta hobeto, da, gero eta... Bai, bai, bai. Ja, papera
eta baioa zen edo bakiten. Ez, dana batea, edo bakiten hartu, zuk gure bat, zuk zurea ez. Jaro, oza, batzu ganean, jo, ba, gure lez, batzu ganean adeko, ortura esaten ez, nik esan dut, ez da, nik badak ere zidazten manik idatxe. Hemen, dakienak, ez dakienak, danak, jardin da. Eta hemen bauten zen hori, taldeagotan lehion forma, kopurua, zelakoak izango zire, taparekin egin, taparek gabe, erabaki zen horrek. Hor lanak oso dira, ez? Hemen bai, zen pasau zen, eta urten zera forma desberdinek. Karra, duen, bidibilek, eta horiek, karo, azkenean berbetan zauzenean, zer engozuet hori, ba, batek zaban, jo, babitu, bidibiliti marabia dugu, karlo, juen. Uste lo joan dugu. Eta orduan hasi ginen gelako, gelako gozo guztik kartzen, eta ber. Eta zer dugu gure gehiagia, oze, erlojko bat parek atena bile, eta beste batek, ez, ebile bile hori bebara. Eta orduan ebile ginen, gelako zer gauza, zer handekuz bile ez da, forma. Karra duen, lagun zuzena, eta bile ginen akutxuko jolazko forma duen. Horre, sortu zen, lagun zuzena eta karratu enarteko hori ez da karratu, hori bai, hori. Eta azkenean urten zen laukizu zenan eta karratuen arteko desberdintasuna. Aldeetan, eta bueno, hor. Eta hor pilloa, lan doden duen. Matematika lan doden duen. Obaloa, ez dakizea, gantza jo, madekola, ez dakizea. Eta hor urten ziren hainbat, hori, termino. Eta oso ondo gontzen, zekero irriak hartu bezien marrazki egiten dut zinen, joan zinen denbora guztien gelako gozak batia topetan. Baina gudoten etxe bat, eta orduen jakin zebien, ba, puzlean kajie esan garratu, eta atxe zebien puzlean kajie, eta etxen zebien etxean, oinak lantiak. Eta orduen polita erabiltu zebien, eta orduko gu hori, guke ikesi gendune, ba, zer zarro baloa, karratu eta laukri zuzenan arteko desbatu. Zeguk, beti, gauza bat, landu eta gero, horren, horreri hitzak ipite dut zeguz. Bueno, zer ikasi dugu? Horren, reflexio bat egiten dugu, jasotzen dugu... Eta horre bat egiten bai esan zegoen. Biribila egiteko badauz, beste gauza bat zen direa, nahi egiten dara egiten dago, eta zer, eta zer hori jakin. Ba hori egiten da, pintza egiten da, eta gero guetan bat egiten dugu. Haur deko urtean edan diren du. Bai. Eta kompasan, kompasan dia, kompasan, karriken duzen, handia, txikia... Eta horre kompasaren nabi ere gontzak, gero marrazkita kujoten ziren matematika txokolaik hartzute zuen. Eta horre gau nartzen dugu igual bat egiteko bat, hau? Bai, nagu, ideiak irekita, bai. Eta horre, hemen formak egin bat behar duen du. Gero barriño pasau zen, ez menez dobletak ez? Gero, azte guk lanak jasotzen duguz. Hori izan zen, egin gendun liburuzka bat, momentu horretan ikasleentzako, eurentzako. Baina guk, ikusten zuen lan mota, lanateko guz, bai. Eukidu gu, baina ez dugu karretetan dut ez. Eta guk, erazioak ez eztuina. Ez gero guk, ebaluazioa ganera, eten gabeten dugu, orduen gutxako argazki, euren lanak, denbora guztien dugu guz, Aurea. Eta ikusten badu goza bat, que ez daudela funtzionak, ez dakit, edo atzera botatzen gara, beste goza bat planteatzen dugu, edo urrekaz batera egiten dugu, segun, ibilbide horretan, reflexio asko egiten direnez, momentu bakoitzak, jakiteko ume bakoitzak, nora guazen eta zer nahi dugun, ez? Hortu duritasuna sortzen dago, oza, niri azaletzen inseguridade puntu dabe bai, eh? Ez da, barbinerak izun, ibizar zein gozun, eta bizaren gotau, edo soiez, eta bapatik galetuten txurme batek gauza bat, eta ja, mobi duten dau dana, edo zeuslan batekaz, eta beste bide bat zabatu bizu, eta hor duen. Baina, bueno, bau ez, den polienaz bau egin, bau egin, bau egin. Eta igual kalderak, ez igual etorte dutu bider, ez dakizegaz, jo, eta dino, ba, igual gaia baga bizi esaten dugu, bueno, igual horrek ez dauka zer ikusi gai honegaz, baina apuntatuko dugu beste momentu batean, eta beste momentu batean hartzen dugu gai hori. Bai, horrek dugu beste... Inoz ez dut zegoen esango, ba, ez, oinez, ez, bai, ez teko zer ikusi di, baina gero bitxiko dugu. Beste las diunkean baituko. Gokir behar baiteko goa eta... Ba, ez hori biten gara, bueno, arrasti egon gara nahiko negaz, igual, hau galderi egon zelan doan, gara, galderi egon zelan doan, egon zelan doan, egon zelan doan, eurek, non zingo dago gari pinten dauena, e bai. Eta, bueno, amenta, erabakiak hartu zirena,
Eta erabakiak izan ziren, ba, baita ratu eta bai biribili egongo zala. Ideia, dananak izan zirelako hor. Baten ziren. Azkenean eta erabakiak, lehio gutxiago elko zirela eta forma biek erabiliko zirela. Zerutzen ziren, baita ratu eta bai biribili, gero agatzean lehio biegongo zirela, alboetan karratue, lego plantillako plantilla gazende. Eta hau ez da guk esan lehendulako, eh? Hori, eurek esan dakoa, betu, ba, holan taldeetan urten zana, eh? Atzean biribila, guk ando juegaz. Ando guna egita, esaldiak, hobetu ipini, zuzendu, hor, baina ideiak eta hor euren aldira, eh? Eta hor doz ere bako guztia. Eta gero dago, bardinen genuen atea bat, bai, bat taldeka banandu ginen, erabakien hartu ziren taldeka, eta gero erabaki guzti horrek talde handien azaldu eta adostu atea, bardin. Hau politizen esan batek papera hartu zegoen, eta, talde azalduten, esto pasen, usta bai du dien Beitu, hemen, atea. Hau hemen, arbelan ikinik. Ez kendu nun hartuten, batek esaten zegoen, barandari lotute joan bat dela, atea altzen behar dela. Zeran atea ezan? Hori zeran ingo dugu. A ber, hartu zegoen papela, trin, tran, tran, ebabe zegoen eta pega zegoen, txikle bat egaz, bai? Ah, bale, golantza hori zu esan. Eta beste batzuk, ez da golaterik. Ez da bela golaterik. Eta gero urtuen zan, bako horre, zelarik, egiltzera mago dagoela, gero erabaki zeurien, Este bola gitzipiak, baina lehen gora bakia zuzen giltze behar da bola, eta forma lotu zuzen atean. Horre... Timoia. Timoia. Azi egan timoia, beste ire behate uki hori timoia egin. Bai. Baloi bat eta zakeiz eta gero ja. Egin ala, bai gu behion ginen trebatzen, eta ba, horre kartuizko biribigandi bazan, eta biribigandi godugu, Gero, hamen ikerketa batek ekartzea zen horre, tubuak entzerik, eta esan zelan joa, ez dakit, zozutako behar dara plastikan edo itzi, eta zen tubo luzien. Eta orduan buratu jakin, timo jaiteko ondo dagoela. Beha, eta horra zo... Luzegi zirela tubuak, eta horra zer egin. Claro. Eta erdie behar dara, erdie. Erdie, erdie. Bai. Eta taldeka ibili ginen, eta zen bada, ba, erdie, hau bada tuboa, ba, hemen dikona, talde bakoitzak, berak izago ez da, edo metro hartu, hemen diko nardie, bale? Eta gero ja, batzuk gaieta hartu da zeurien eta, zi, hau da erdie, edo zare, hori ez da erdie, ez da erdi bardine, bardine izen bida, eta duen gu gelditan gara horrek araze, ah, ez esan dozu, bardine izen bera duela, ah, hor duen, zer hortu bera du, alderia, bale, gu egun behar bera entzuten, hor duen horrek osak ikatzen diren, emuk aprobetsatu. Hordun jazirik ginen, bilatzen, alderia bardinak izateko zer egin, eta zer egin gondo. Eta guen abar, ba, hemen dikorak, hau jo, dana gitzikora berakoa eta bai, eta hau eta hau bardinak dira, jo, ba, ez hau akurtu bat, hori zer egin beharko dugu, eta ja. Eta bat izin eta metriko hartu, baina eta esaten zen duna, beha, zein gondo, ez da gizu? Eta hartu zen, eta gero, eskuaz, pa, hau da erdi, ah, bale, ordoa, baina, eskuaz, bale. Eta gero papatean materi buratu jako, zinta metriko hartu zegoen, eta entzegoen tolestu, berak, eta gu berari begire, eta hau da erdie, eta zer da erdie, zein zua. Eta ba, doblau, bakaro, gero arazo izan zan, tuboa izan zara doblua. Lortu benen erdie zer da jakitia, baina gero tuboa ez da inabesa dobleta, eta hor du zera nahi. Eta hor du nahi zeurien, tuboa neurtu zinta metrikoagaz. Eta gero, doblau. Eta geratu zan erdie, duen, eta hori, ume bat egin zegoen. Nik ez dakit zelan ikatara zegoen. Egal etxean batzuko txilo zo prebieti, ez da, etxin egiten dizita. Ez da, dago arritute. Eta gau, kosteago gero bestiri, asal dute, agor laguntza. Hori gu lagutu. Bai, hori bat zeizen, oza. Baina, bueno, lortu gendun erdie. Eta, bueno, ja erdie. Eta, erabili gendun, unitat, neurtzeko, tresna. Gumarka egiten gendu zen, deurreke bai. Eta horren eta gendun, timoi ere bai. Baranda. Uff, egin baranda. Bai, oso luzea izan zan, ez que behar zan. Bai. Behar zan eta danetarako marrazkiek eta... Bai, ez baranda bardine, hori kontau dugune da, erdie. Pasa hua, ber? Horremen da, erdiek ataraten, bakoitza belerara, zentametrikoa, zentametrikoa biztalde gantza bekin. Eta horrek karrezketako zinteresgarria dira. Entzute. Eta guk aprobetxetan dugu, ba, gara ditu zezan dagoen hemen.
ba, pistak emoteko, ez nondi jarritu, zelan, zelatuta guk ez dugu gure iziten ezera esan dute. Garret, euren gandik, zek hori begatza da, ez dugu geratuti, momentetan ez dugu. Oso batza da, eh? Baina, ikasti behar dugu. Ba, gure hakin egiten gara lan. Bai, bai. Baina, bueno, eten da, eten da. Eta gero, ja hor da, sortia gara prozesua, eurek erabaki guztie behin hartute. Eta behar, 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 barkuek ere ikitzen, ja ere ikitzen. Bo, eta gero aurrera ikusiko zuen, ba, hor doa, badoa, badoa. Arrazo hoki genuen, txeka apunta hori gaza hori, hori, eta zer gara antara, tuko. Bari beba ibide ginen. Batrean milu bat egitea, ez dakiz, ze, jo ginen frogatzen. Ba, batrean milu bat egiten hemen, gelditzen da, ba, ez dakit, partze moduko, eta gero erabaki genuen, ikusita, montau genuen, ba, tolestuta apur bat, ba, punta eta dezala, eta, bueno, gure arazoa bebe dugu. Bueno, danean, eh? Bidean, beti sortzen izan jakuz. Eta, bueno, ba, horregi... Aurre sortzen, bai. Eta gero, ba, hori margoztute, euren lana eta izan zen, eta gero ikusten daia bukatute, eta, bueno, euren zago izan zen. Bai. Eta, klaro, ardurea zagia, ze, noz joango ziren, oza, zelan konponduk egin duen hori zu, barkuen sartzearen ez da, txandaka, edo zer gara. Hola, militu zatze, jote zire, eta zaten gendu, bueno, baldintza bat da, barkua, zaindu egin behar dugula oso ondo, egurea da, ez da, bueno, hori oso ondo da nire. Eta lau pertsona baina goiago sartzea, ez da, hori erabaki gendu, eta ez dago lekurik, eta bueno, errespetatzen eben, eh? Gero pasau gintzen txikiedi barkua, unen urtean beste gauza bat egiteko. Bai, eta gero beti amaieran, hori saiatzen gara, gurasoari itzaldi bat egiten dugu eta prozesu guztia esan dut. Hori da. Zer, klar, hori dut dugu bai da, hainbeste denpora ez egin barik, etzinek galderak etzera, erantzuten dugu ez, baina zetan gabizen, eta hor dut, hoku gero asalpen bat egoten dut zegoen, zonegaz asalduten dut zegoen, bat zer lan dudan, bat emat lan duan guztiet. Eta apur behar lasaitasun erako. Eta gero ikusteko ez gauzela hor denbora, ez gauzela denbora pasetan. A ber, askotan denbori da, denbori gu agobietan gara eta askotan esaten dugu, emongozko astizen bukatzeko, bai ezin dugu zunik burduritu, emon bilak edenborea pentsetako, emon bilak edenborea eiteko eta gai dire, itzin bilak. Itzin bilak. Eta hor urteten dire, bueno, duren momentu eta eskana sentitzen dire, laguntan dutze pilo bat, kanporatzeko horren ideiak bildu barik. Bitu, nik nahi dut, hau, eta inok ez dutzen barra egiten, asko zeintzen dugu. Errespeto hori, ideia guztiekaz. Eta gara euren artean gara regulatzen dira, eh? Jo, ba, esan dozuna, ezin ezin dugu, egin ez da posible eta arrazoitua. Esan duzu urte guztian zera bat izan dutela, gara beste proiektu txikiek eta zera izan dutela, zelan egiten dozu hori? Osa, ba, eskai egunean eta urusea da, baina gara beste gai batzuk. Egunero planifikatzen dugu eguna, gauze behin gona. Eta igual pendiente gelditu duiako batzuko gauza bat, ez? Eta hor, esan, ah, bueno, baina egiko dugu hau, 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 eta igual deko gula ba, ume baten nahitite, erleak daukaz. Eta horre sortu zen, orduen hor galdera batzu sortu ziren. Bueno, bakero egin galdo gori. Igual ez dugu gori, goizien dut badu hau arrastien apurbetan datuteko. Egun guztia oso bat egin egaz ezin gara egon zelan egun bezin gute horiek ezin dabe. Hora, denpora gillen da horietu dugu rako izten dugu. Eta gero, igual erlien eta erlien nazi burutu da, beste, barrastien. Normal erlien duzu horako proiektu urtero, esko bat batzatzen dut, bandin bat dute guztikoa edo... Normalean, bai, normal duten jaku asko beti. Naiz eta ez gurizin, benetan. Bai. Batzutan ez dut, gogo bat akabetako eta... Baina, batzutan ezin ateak zarratu. Pasan urtean, ikatze bat du bizeren egin. Eta etxe motak ez hasi ginen, eta bukatu gondun tipi egiten. Munduko etxean. Iraietik. Munduko etxean. Eta hori guzu posi. Baina, guk askaren batzutan, baina, bueno, baina ez euren, eta gero ikuste zuz, euren, euren, dana da euren ideia, euren interesak, eta hor duen, euren eta bizeren egiten. Pues, ez que oso motibeta dauz. Eta hor duen, hain guzti zuz posi. Guk ikusten dagoenean, nolan interesa da dureta hartzen dugu, eh? Jasotzen dugu, gero, proiektu egiten dela edo ez, ikustiko da. Bai, edo egual, interesa, eta egiten bada interesa, ez jaku pasabak horik,
Baina, proiektu txikita, bai, baina horren luzeta, normalien oso, egoten dizu oso, oso, oso sartu. Zeka uste asko da egiten duzu, da berri desan pila eta baina... Beitu, baina esan da sortatu zan pila eta baina. Dino, ez azkenean, interesatik esaten dugunean, unbe guztiak zan egiten duzu, baina. Baina, proiektu handi bat nagoela, hori da oso prozesu luzea. Eureko azti behiak emoten. Bakoitzak nahi duzu. Bakoitzak, eh? Bakoitzak esan dago bat, eta igual bat egiten da. Obligatorio, eh? Zuk esan dozune, otzoa. Eta honek tigrie. Eta arek eskola. Eta arek etxea. Eukiten dugu kriston zerrenda. Orduan, zeiten dugu zerrenda, negaz, asko dekogu. Bueno, ba, iguala zaretzen, hori zerrenda apurtxuen murriztuteko, ba, zainkatu iten dugu. Hala, otzoa esan dugu, zer ina dugu nekaz, batu animaliak ipin, ah, bale, ba, animaliak. Eta horrek joan murriztute. Gero beste batzuta, menga taldeka. Ez, bosteko taldean, eta erabaki behar duzu ez, baina egiteko duzunetatik, bi. Baina hori azken dean iku. Baina hori bai, egokitasuna edo ez. Habe, bera bat, zuek guztoko iretzu egeitutea pizarra, ze batzutan pizarra zaten dutzu, arrela, egitez, izarra dutzu, eta zuk apuntatzen duzu. Edo lan ez, jo ba, eba, ba ez dakit, egokie da, eta hor, eurek, badoaz, ba ez da egokie, ze, niri talde moduan, nahiz eta nik esan arbela izen hori guztetan eta dago, taldea gentzako ez da egokia. Egokitasunari begiratu zeriako bebai. Eta guaz, kentzen. Arrazoiakaz, arrazoituta. Eta ja... Zapatan dituko gara? Hori da. Eure, izan zezu, zapatan dituko gara? Eta eure, eske ez da politxe. Ah, bueno, orduen dara dozen duzkentzako. Eta horan da begiratu dut bidero beste amagoz. Eta kasu honetan, ingendun izan zen, uste dut bort egitu zerela. Bai, ez dut egiro. Bost egitu ziren eta orduan taldek egin egin duzen, eta esan dut zegoen, papel zatiak egin egin zegoen, eta esan dut zegoen, aukeratu bi. Zerrenda, imagina, eh? Eta ezabatuta dago zen handi da koloreka guk asko egiten dugu bai igual. Zailkapen egiteko, animaliek, gorriz. Eta hemen dik, gorriek animaliek, berdeak ez dakizek. Eta gero hemen dik, beste armairi batera. Gitzituten boaz. Gitzituten, gitzituten. Eta azkenean, gelditu ziren, animalia, garraioa, jolazak, natura, pirata, printzesa takoi, printzesa takoi. Claro, alduzanean hori, printzesa takoi. Eta, ah, ez, mutile, ganera, hori nio, dauz. Eta hori, egokie da, ba ez, ba, kendu. Eta polizia, etxea, erlojua, egokia dira, batzuk, zegaitik, bai. Gane, esan zezu, zue prentza, etorriko gazia, ziko montezeaeko, eta esango dago. Prentzesatako, ziko montezea dela. Eta hori, bai, raro da. Eta ez hori bakarri, guk transmititzen dutze gu beti gustura gelditu bat dela hartzen diren erabakikaz. Gustura zagoz, egon gozintek ez izen horregaz, bai, ez, ez bat dagoz, ez bat, ez bat, ez bat, ez bat, ez fuera. Fuera. Eta, pentsako dugu beste gozatu. Habe, nori da, taldearen izena aukeratzeko, ez proiektua aukeratzeko, txarko lertu dugu. Ez pelotu dugu. Ah, bale, azkenean, gero taldean izenetik. Hori, hau izena beste prozeso bat. Erabakitzearena, prozeso bat izan da. Eta erabaki horretan, urten ziren, pirata eta telebistako pertsonaia. Eta hor bazen nahi du ginen, izen bi, pili papelea, talde bakoitzak. Orduan batu ginen dana, eta hile horrek izena, barriro, venga, a ber, ze izena gartu da zuen taldeak. Piratak eta ez dakize, zuenean, ze eta ugeien esan da, piratak eta telebistako pertsonaia. Orduan, piratak eta telebistako pertsonaia da, gehiago zuena. Zenbake eta paluek ipetitea. Hori, ez bizuaki... Pirata, zer bat egure izan duzue pirata? Eta, lau, lau, zer bat egure izan duzue? Ponien eurekaz, eta orduan urten esan da eurekaz, oso albizu da piratak eta telebistako pertsonaia. Hemen da, telebistako pertsonaia ekaz bebai, guk beste gauza bat ikendu. Gauz askorik ez hortik ezin da atara. Osa gu, benetan, eta urtero urtero Hello Kitty ez dakit nola dakit nola, ipinti bat dugu, bale, baina... Gero oso batza da, eta egiten dugu, gero gozien, telebistako pertsonaia gozien, gelara, bakuntza benara argazkitzu, gero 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 guk garrantzean ondoitzen zeuren ideia izan zen. Zer egin nahi dugu? Izkian lan postuan, telebistako pertsonaia. Marrazkiak egin,
atar eta margoztu. Ba, gu fitxarek ez daukagu. Baina, eurek eskatu hemen, ba, bortpezko jaba, emon inoetan zen margoztu. Eta, noitxe dut zenan, eta gure zenan. Ateak apaitu telebistako pertsonaiak, azte behin gendu. Bueno, aukerak eta hori egiteko, telebistako pertsonai diferentak ipini, adibidez, bortpezko jaztak ino, badak ino, zenbaki bat azpian. Ba, bi, hiru, lau, orduen, kero taula bat inbendu, eta ba, zuk zein nahi dozu, baina nahi dut, Hello Kitty. Erlazionatu behar dut, Hello Kitty, zenbaki egaz, eta taula bat, nire izatean, topo behar dut, Hello Kitty, eta hor, lantzen dugu be, askotan hori taula, taula betetzea. Eurek aukeratu, baina ez gu, zuk zer nahi dozu, ez, aukeratu. Hor deko zuk esna, venga, hori badaki funtzionamentua, eh? Entrenamiento que tengo de la tienda ya entrenatzen, claro, se sube y urte cobran, gero ja horrek bado batzen eta laguntza berdagoena laguntza doka, sin más. Eta zure esan duzu no azkenan pirata joten san eta gero pirata kaseguru guiaki, ba, hori joten san. Eta gero adibidez, bueno, agian hau bigarren partean izango da, baina ipuinak edo, bai zuei, bai dena hori ere, ipuinak eta zelan txertatzen dituzue proiektu batean? Gaiarekin lotuta edo zein? Igual aparte. Badatoz, ipuinak badatoz, irakurtzen dut, bai, bai, eta eskolatuz ez dut, bai, piraten ipuinak. Edo bai, ez da? Bai, bai, bai. Eta txokoak eta? Libre. Eta proiektu hasi ikusi edekon zeu zer? Aprobetxatu. Beti da, bai, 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 eta beti da egu libre. Guk ez dago egin librea. Eta beti da hori... Zenik ez espekula bezkin proiektu bat eta horrein gogoa dut gara sartzeko tartuta hori ikusten dut igual daudela prozedura edo metodologia desbietu. Oso era asko dago proiektu bat. Osea, txoko bat dut proiektu guztia hori da balia gatean. Bai. Zer gara ez eta bai. Osa, nik garrantzitsua sartzen. Hori da. Eta gero zuen moldatuko zara, nire denikulan ez aurre egiten duzunak edo bingo ditugunak edo fizunatean baina hasi eran gauza txikiak egiten eta zoagatzen bat denbora baten eta ekintza desberdinak egiten eta... Azizik txikiak egiten dut, esuenzamente laututa horrek umbele. Claro, claro. Ez denbora asko horrendik, claro. Zeratzen gara ekintza bai, baina unho gaiak saiaz, ez da oso horrendik horretan. Claro. Ba, bueno, ba, purka, gutxilez, ekintzetan, ba, dozak egin zari, eta hori da, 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 hori eta horretan da zela, esaten dabe beti, beta horreko bifinite eta horretu bela eta horreko bifinite. Entzuteko dipusten. Eta bildura. Eta horretan egotea... Guk, suertea. Suertea, suertea. Bidez, horretan un momentu horretan gure eskolan, eskabu, batzuk bai, bizkabu, badabiz, baina horretik jubilatzeko dago, zaren eta gara, eskabu, egia da. Ba, egia da induten da, baina zer non, egon da, beren erara induten da. Era guztietan ikasten da, baina ikasteko bidea, justo beste motivazio bategaz, ikisiko dolila horrela. Eta horretu bategaz. Guk ikusten dugu, metodoa nigo denean, hitzeki, edo korreitu nigo denean, guztiz ezberdina zan, implikazioa. Eta, karo, bi egin gabiz. Nean gu horrein bizitza ditugu. Fuera! Bai, bai, baina, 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 eta gero hemen ez da agertu, baina gero bestela hartu izabalik, oza, gurasoren bat, ez badau, edo zertan. Ah, bai, beti entonzen dut, bai. Kuantas gabieta, baina... Baina jo gaitezke ez da. Bai, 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 bai. Zue, bueno, ikute eskola dago lako, baina gurek ezkari bezan dira dabe bai, aldatzen duzunan guraso inola ere... Gurasoak horretan sartu, dinot, gure adezitzen gut fitzeko gaudela, zak, eta duzuz fitza, eta batean, eta zitoliz, ez zuen dira, bai, gazer egiten duzu. Baina, gazer egiten duzu. Baina, konbentzi du edo... Antzerki bat egin duzu. Antzerki bat egin duzu eta sartu duzu, lan du duzu. Horre, bai, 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 mentalidadia aldatu egin behar dela, talan... Bueno, eta gu, hasi ginen... Jarretuko dugu bestea. Mila esker, eh?